Auzolan dinamika abiatu dute Urduñan, iragan larun batean egin zuten bigarren laneguna Lamuerako zonaldean. Inguru hau garbitzea erabaki dugu, batez ere udara begira. Laster baten ja ireko dute Urduñako piztinak, eta ikusten dugu hemengo ingurua erabili egingo dela, eta apur bat hau guztia atondu nahi genuen. Bai, margoketa, komuneko margoketak egin, eta apur bat sarama batu, inguru apur bat garbitu, bankoak lijau, gutxi gora bera hori izan gure asmoa. Udara begira, hau erabiliko dalako. Gaurko balorazioa oso ona da, 15 pertsona edo hurbildu gara Lamuerako parkera garbiketa egitera, eta egin dugun lanaz, pozik gauz, azkenean badakigu hau diputazioko zonalde bat dela, eta urtean pare bat aldiz bakarrik hurbildu egiten direla ona, eta ikusten dugu behar gehiago daukala hau gehiagotan garbitzeko, eta balorazio ona, lan asko egin dugu, eta pozik. Bat bizilagun batu dira Auzolan lantaldera. El propósito de la Auzolan, y yo estoy totalmente de acuerdo, por eso me quería colaborar, es ayudar al municipio, ¿no? Hay muchas cositas que igual el ayuntamiento no tiene los recursos para cuidar todo, porque Orduña es pequeño, pero hay mucho terreno y muchas instalaciones, muchas cositas que haciendo un poquito, un grupo de gente puede, eso es, hacer muchas cosas pequeñas para mejorar el municipio. También me gusta, que estar aquí en el aire libre un sábado por la mañana está muy bien, conocer a gente que no conozco, ver a gente que conozco. Adingaben zentrotik igarotako hainbat gazte ere batu dira Auzolanera. Animo para venir aquí ayudando al pueblo, porque el pueblo nos ha dado un sitio donde vivimos, ¿sabes? Nos ha ayudado y nosotros a él también, ¿sabes? Y así pintamos cosas y haciendo cosas y pues eso, conociendo a unas gente más, pues eso. Es importante que estemos ayudando al pueblo y que son sitios públicos, que todos venimos aquí y es importante que lo tengamos limpio y que hagamos las cosas bien y así podemos progresar. Udalaren funtzioa batez ere da lotura izatea lantalde honekin, Auzolan lantaldearekin. Osea, egiten duguna da, Auzolan lantalde motore bat dago, beraiekin egoten gara kontaktuan, behar dituzten erramientak edo baliabideak jartzeko, batez ere, edo baimenak eskatu behar badira beste instituzio batean horiek ere gestionatzeko. Beraz, lantaldea berez, funtzioa, beraiek dinamizazioa, beraiek daukate oso autonomoa, eta guk baliabideak jartzen ditugu. Azken hamarkadan edo Auzolana dinamikak martxan jarri ziren, eta orduan bere momentuan hainbat lantxo egin ziren, hainbat ekintzak egin ziren, plazako bankuak adibidez egon ziren berrizten, gero garbiketak egiten ziren, edo atontzen ziren bideak, eta bar. Gero egia da, egon dela urte batzuetan gauza gutxiago egin izan direla, baina aurten ja animatu gara berraktibatzen lantalde potente bat, eta orduan hau da bigarren deialdia egiten duguna, hirugarren bat egongo da orain ekainaren erdian, eta gustora atera den taldetxoarekin, oso gustora egia esan da. Hilero egitasmo bat egitea da lantaldearen xedea. Urrengo Auzolana daukagu datorren hilabete erdian, Orduñako plazan daukagu beste Auzolan bat, dala lorategiak apur bat atondu. Torriko dira Amorebietatik ezagun batzuk, eta landare batzuk jarriko ditugu hor dauden lorategietan. Eta aurrera begira, asmoa daukagu hilabete bukaera guztietan, Auzolan desberdin batzuk egitea. Batez ere, hori, erabiliko diren lekuen atonketak, garbiketak, eta bar.